mendi doktor bati motzeko pareta bat bakitzen ziren, eskiatzen festen egunera etapa bat, euforia erakusteko. Hopitu euria goitibera, arrapatia ia berrogei urte ikaste, hori zartune gerrako doidura. Hau bukatzeko, beste gerrako doidura, danok ezautuko zuena, eskertuko zuena, nekin bukatzea da. Egun prele, egun monja, egun gaio, altzapotuen, hora Euskal Herria eskatuta, hora asko. Sobre todo, cuando yo recuerdo el de la cena, yo recuerdo la acción, recuerdo siempre su sonrisa, sobre todo. Y muchas otras cosas, pero sobre todo eso. Entonces, se va a hacer una pequeña celebración de cómo era y cómo sigue siendo. Él apreciaba mucho la cultura celta, y esta canción es, según los irlandeses, irlandesa, y según los escoceses, escocesa. Entonces, somos primos y no más. Se puede participar, ¿vale? Ya lo hago. Va, y ido. Los de atrás, ¿qué? Gracias. El calderero amante. La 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 la. There were 3 old gypsies in the old house door, making bread and holy all. And the one sang high, the other sang low, the other sang a raggle-taggle gypsy. It was upstairs, downstairs, the lady went, but on her suit of leather on. And there came a cry from behind the door, she's away with a raggle-taggle gypsy. Oh, again.
pasioa eta burruka diela. Asio golatxe bizti izan zon, eta guri golatxe erakutsi ziren. Zenbat oroitzapen egun hauetan. Zenbat momentu etortzen dien burura. Momentu honak eta momentu txarrak. Zenbat neguotz Trebijanon, euritan, ilunpetan, eta alere entrenatzeko gogokin. Zenbat negar, galdutako playoffetan, ospitaleten, Sevillan, Salamancan, baino batez ere zenbat momentu hon, entrenatu ondoren ostiraletako afarik, autobusetako bidaiak, zenbat ordu autobusen sartuta, zenbat abesti, zenbat aldiz ikusi ote gendun Brevijar, Eskoziko bidaiak, haze bidaiak, partidu ondorengo festa, Murray-Fileko partidue, eta polizeman, norbeko gorako da. Partidutako beroketak, nola berotzen zigun burue, ze tentsioa, hasi baino lehen, korron biltzen ginenen. Ta nola ez, inizeon aurkako playoffa, eta igoera, urte batzuk lehenago ez gendu sinistuko lortu genduna. Ta beste hainbat, paper asko beharko genuke denak aipatzeko, eta dena hasi hori esker. Burun konpetitzeko grina, hobetzeko gogoa, erori eta gero berriz altxatzea, eta taldearen gatik dena ematea, dena. Humiltasunez eta lan asko eginez. Beti exigitzen zigun dena, entrenamendutik hasita. Erlajaziorik gabe, norberaren hoberena bilatuz. Eta hau dena, bera eredu jarrita. Lider bat bezala, orain erakusten ez diren gauzak eta baloreak erakutsiz. GPS-a etzuen beharrik hortarako. Baina guzti honen gainetik pertsona horren bateko nuke. Gaur hemen biltzearen arrazoia da. Bere humiltasuna, gertutasuna, bere irrifata. Gehiago luzatu gaitezke, baina gauza batzuk ezin hitzez adierazi. Nahiko negar egin dugu, eta irribarre batez gogora dezagun. Josu eta Mikelek, momentu eta bizipen esanguratxu pila bat aipatu dituzte, beste zerbait esatearen taldearen garatena aipatu nahiko nuke. Nola bera jokatzea utzi eta nola hartu zuen leheneko taldearen entrenatzaile izateko eginkizuna. Mutil-gaztiz osatutako talde bat, beraien gaitik edo bidegatik apusturik ingo ez zuena. Bera markatu zion taldeari estiloa, bera moldatu dituen jokalari bezala. Gaur egun nahi noa dauden lider edo coaching hitzen esan nahiak jakin gabe, konpromisoz beterik tiratu gintuen gailurreraino. Jokalari entrenatzaile atzerritarrak etorri eta haiekin komunikatzeko zailtasunak bazituen ere, gaizen berak nahi zuena transmititzeko. Pasioz hitz egiten baitzuen. Naiz eta hankasartzeak eduki eta eskuak aurpegira bota irrifarra sortzen zigun eta borrokarako prestatu. Borroka, konbate, batalla, ezpata, gaztelua, txerria eta oioaren parabola, dena ematen duen arizitzaio gehiago eskatu. Entrenatzen den bezala jokatzen da esaten zigun. Hori ez ziren bere lemak. Astelenetako bere kroniken zain egotekin. Asteartean noiz helduko zain, zentrenamendu prestatu eta ekarriko ote zuen labelaneko papertxo txikitan. Zenbat aldiz ikusiote egiten, Tasio, Reigen, Gladiator, hori bai, etxegarate pasa eta gero arte ez zegoen bideoa jartzen. Zenbat abesti, Benito Lertxundi, Salvador Berriotzeak, Julieta Venegas, Cruces Christi, Barricada, no hay tregua. Cuando se aprende a llorar por algo, también se aprende a defenderlo. Gu euskalduna gara, Euskal Herrikoak, denatatik ateratzen zuen, kutsu erromantiko, eta era berean motiba bizitzaizkun pasarte, eta esaldi bat. Dios, pazientzie, zeporro, zanahorio, zemuz etxeko Andrea, lana, nera mutile, estutu. Zematitz, momentu, oroitzaten, asio gogoratzeko eta gogoratzeko. Bukatzeko, lehenik, esarka da familiari eta bereziki begori.
aipatu ditugu pelikula, esaldi, kantu eta abar. 2025 urte hasiera, Axoren ingresoa, 5 aste luzetako borroka, eta abesti bat bueltaka, sakanako batena gainera, hainbeste maitezion etxarri ondokoa. Agur, Axo, agur, besarkatuko gara berriro, batzen gaituen